Eman euskara elkarri, dio Korrika 18. Zabaldu nahi dugun mezuan, euskara euskal herritarron elkarbizitzarako gakoa dela diogu. Elkarrekin bizitzeko, elkarri hitz egiteko, elkarri entzuteko eta elkar ulertzeko tresna alegia. Baina horretarako euskal herritarrok euskal kultura ezagutzea eta euskara jakitea beharrezkoa da. Horregatik, Korrika 18 euskalduntzen eta alfabetatzen ari diren milaka eta milaka pertsonak omendu nahi ditu. Eta Debako Korrika batzordeak herrian euskaldundu eta alfabetatu diren eta horretan diharduten herritarrak nahi ditu ekarri gogora. Dokumental honetan agertzen diren guztiak eta baita agertzen ez direnak ere. Bere ahaleginarekin, euskaraz bizi ahal izatea ahalbidetzen eta, beraz, elkarbizitzarako aukerak sortzen ari direlako, bijoakie guztiei Korrika 18 eta Debako euskal hiztun guztion omenaldia. Artzainena oso, artzainena ez dantzan. Tiko, garaio, nena. Artegian, ze modu zebil zilean izan, ezta? Gustora, bai. Baina, horretu batean, Zaila, aurreratu izi. Aekan, ni egon ditzan ega ateratzeko, prestatu ditzan aekan, eta berantzan euskera ikasten, bi urte donostin, eta beste urte bat eban, ez? Eta zer bat urtekin hasi zinen hoteliz ikasten? Berrogei eta zazpi urtekin. Hasi zinen ikasten? Bai. Baina, zuen berrikonean, zer bat urtekin etorri zinen debara? Osea, debara ez, Euskal Herria. Ni non izan diokanan seguran, Goierri. Eta aitzaki horrekin Mexiko etortzen nintzen, nobisa ikustera. Bai, seguran. Seguran. Eta git. Bai, asko gustatu. Bai, eskuntzak eta. Eta, bueno, hemen gustora, baina hori, ikutzen dut, sartzeko herrian eta hori. Era berak itasun ezkerre eskolekin, arazoa segiten ari zaren ez dakit zer. Orduan gero, debekatu ziren hitz egiten euskeraz, eta gainera, kontatzen zuen, igual bizilagun batek entzuten bazitu hitz egiten euskeraz zenbaketan jartzen zizuten, eta nahiko gogorra, ez? Dema zati guztia zukera da, no? Penta edo... Ez bizati, ez berdin, igual. Hemen euskaldun izatea bezalako moda. Hemen gustora, baina hori, pentsatu dut, sartzeko herrian eta hori. Kalian ez dakit, lau pertsonak inizketan edo bost edo kuadrilla bat edo afari bat edo... Abesti bat entzuten duzu. Erderaz daudenak, ulertzen dituzu, eta gero hortik kanpoko ezin dituzu ulertu. Igual, claro, hori osatze hori ere. Eta lehen libu ezergatik hasi zinen? Bueno, hasieran hasi nintzen, eurugana bilatzen.
eman zizula aukera bat gehiago apostu bat gabizatzen. Eunda 15 urte, 10 urte, ziren Aitona Mona. Bueno, Aitona eta Amama ziren Aitona Goierrikoa zen, Gipuzkoakoa. Eta Amama Elorriokua. Guztietan, baina ere bez daude, baina horregetan ere artizinean gustora, jende pila batekin eta oso. Eta berarekin beti euskeraz. Euskaren berria, bai. Baina hasieratik guago euskeraz hasi ginen. Eta, hain gutxiagotean nagoten gara, baina gaudenean, elkartzen garenean, gure lehenengo zera da euskaraz etxegitea. Kala taldean ere bat zauden, etxalgarrotan eta hor euskaraz egin. Bai, Mariekin eta Maitekin ere saiatzen naiz ni. Edukidete aukera eta oso gustora. Zure esperientziari buruz zer esango zenduke hola, laburbilduz? Esaldi batian. Merezi duela jarraitzea euskaraz hitz egiten eta ikasten eta ez galtzeko, pena bat da, galtze. Humek orain asko dago atzentak ere deban daude, kabutik etorritako asko dago, eta horra horitzen da desberdintasun hori, ez da kostatu egiten da. Beti euskeraz, beraini, beti euskeraz. Batzutan, pentsatzen dut, nik bertsolari bezala egiten dut. Zer esan nahi dut? Hasieran, esteleraz. Gero, itzuli, hasieran, iztegia eta gero, hitzak, izaldiak egitea. Orduan. Baina, zu pozik zaude euskeraz ikasten izanako? Bai, oso pozik. Nik dakit, beste hizkuntza bat, baina euskeraz beti asko bizatzeke. Beti asko, baina... Zure hizkuntza ama zein da? Olof da. Bueno, bikote. Gauza bat. Eiko dugu. Sintesiz. Asko izue, oso polita duta, Eman euskara alkarri! Eman euskara alkarri! Eman euskara alkarri! Eman euskara elkarri. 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 Zekelean euskaratik, inap jau. Oso ondo. Oso. Eman euskara elkarri. Euskara alkarri. Eman euskara alkarri. Eman euskara alkarri. Eman euskara alkarri. Eman euskara alkarri. Bueno, beste bat. Bueno, eman euskara alkarri. Bota. Eman euskara alkarri. Nasune. Eman euskara elkarri. Eman euskara alkarri.